Ongiz taldeko kidea zara, konta iguzu zer den talde hori? Bueno, Ongiz elkarte bat da, non gure gizontasuna bir eraikitzen saiatzen garen. Eta niretzat taldea segurtasun esparru bat da. Gizonen arteko segurtasun esparru bat da. Zer zentzutan ematen gizu segurtasuna? Hor botatzen dudana, badakit ez duela epaiketari jasoko, badakit maitasunez hartuko dela, eta hori gizonen artean aritzerako orduan, hori sentitzea, niri behintzat kostatu zait olako zeo zer topatzea. Ez da normalena, gizonen arteko kuadrilatan gaiak maitasunez jorratzea? Ez esango nukenik. Nirentzat, behintzat, ez zait normala suertatu. Izan ditut, baditut lagun asko, baina benetan bihotzez hitz egiteko oso lagun gutxi dauzkat, eta are gutxiago talde bat. Nola iritsi zinen gizontasuna lantzen duen talde honetara? Aitatasuna lantzeko talde bat sortu zen udalak bultzatuta. Gasteizko udalak bultzatuta. Eta nik somatu nuen ez neukala trebesiarik ume bat zaintzerak orduan. Eta niri umea zen hori mingarria da. Hortik egin zenuen salto aitatasunaren kurtsora, eta gero hortik? Bai, aitatasunaren kurtsoan egin genuen lehenengo mugimendua izan zen gure gurasoei begiratzea, batez ere gure aitari begiratzea. Ezer irakatsi dizun berak, eta gauza asko irakatsi dizkizu, baina zaintzea ez. Zaintzea ez. Bera ez zaitu zaindu zu negarrez ari zinenean. Bera zu eskolatik bueltatzerakoan eta hori norbaitekin liskar bat izan eta gero berak ez zaitu besarkatu. Ez zaitu esan zenbat maite zaituen. Maskulinitate hegemonikoak aitatasuna beran baldintzatzen du? Bai, noski. Zergatik ni ez dauka zaintzarako trebetasuna. Hemendik dator, ez? Nik jasotako errola edo nik nire aitaren papera errepikatzen nabil. Eta ni hori atxera begiratzen dudanean, gogoratzen dut nire ama, maila jasotxerako orduan, laguntza behar zuenean, nire arrebari eskatzen ziola. Eta ez nire anaiari edo niri. Dago hor sartuta. Dago zure bizitzako esparru guztietan dago sartuta. Gauza da, betaurreko berezi batzuk jartzea, eta horiekin konturatzen hastea, zelan errepikatzen ari zaren, hor, min egiten dizun hori. Talde hauetan sartu aurretik, lehenago, kuestionatzen zenuen, zure gizontasuna? Talde hauetan sartu baino lehen nire burua feministatzat nuen. Baina gero etxera iristerakoan eta batez ere ongi zen sartu eta gero zure portaerei kontzientzia jartzen diozu. Konturatzen zara, baina zergatik maila jasotxerako orduan ni jaso ditut platerrak eta geratu da leire oraindik maila garbitzen. Zergatik, hasier erori denean, leire joan da ziztu bizian ikustera ea ondo dagoen, eta ni ez nahi zurduritu. Gauza horietaz konturatzen zara batez ere hori, zure burua zalantzan jartzen duzunean, ez? Maskulinitatearen inguruko lanketa guzti honetan ez zaude bakarrik. Bikotekidea ere sartu duzu horretan, eta baita Asier semea ere. Bera bakarrik sartu da.
Bai, heldu zitzaigun proposamena elkartetik mutil talde bat sortzeko. Hasieran idei polita iruditu zitzaidan, uste nuelako oraindik 10 urtekin eraikitzear zegoela bere gizontasuna. Konturatzen naiz orain gizontasuna 0-2 urte tarte horretan eraikitzen hasten garela. Begiratuko dituzu horretzazuk? Bai, tori. Bale, ba. Bi daude. Primeran, gaur badaukago afaria. Venga, ba. Hasier, zuretzat, zer da maskulinidadea edo gizontasuna? Estereotipo batzuk dira eta gizonak gaudela behartuak betetzeko gizonak izateko. Adibidez, neskekin gutxiago erlazionatzea mutienekin baino. Futbola gustatzea edo horrelakoak. Nekin pixka bat, ni txikitan nire kolore gehien gustatzen zitzaidan koloreak ziren la rosa eta morea. Eta orduan, eta adibidez ez nuen esaten klasean. Ze arraro gelditzen da edo beldurragatik besteak ez azeptatzeko. Zuk sentitu duzu umea zara oraindik, baina momenturen batean sentitu duzu mutila izateagatik maitasuna ukatu zaizula, maitasuna adieraztea? Ni uste dut baiet. Adibidez, ni maitasunez tratatzen badut beste pertsona bat, maitasun gehiagorekin tratatzen badut beste pertsona bat, gizon gehiengoak arraro begiratzen dizute. Ikastaroetan zer lantzen duzue? Esaten duzu, hasiz ikastaroan, bai. Maskulinitateak, estereotipoak, violentziari gabeko harremanak, edo esparruak, eta horrelakoak. Esate duzu ere, lehiakortasunik gabe eta violentziarik gabe erlazionatzen laguntzen dizutela. Bai. Nola erakusten da hori? Adibidez, hitz egiteko moduetan. Ezberdina da, nola hitz egiten dudan kalean, ikastaroetan baino. Kaleetan lehiakortasun eta violentzia gehiagorekin hitz egiten dut, eta ikastaroetan ez. Ze violentzia modu saihesten dituzu? Adibidez, iraintzea eta mehatxatzea. Hori, kalean, egunerokoan, igual erabili dezakezun zerbait da, baina erakutsi dizute ikastaroetan horrela ez erlazionatzen. Bai, hori irakatsi didate. Eta horren ordez, ez dakit kalean irain bat irtetzen zitzaizun lekuan, ze estrategia edo garatzen lagundu dizute? Ni lasaitzea eta ondo esatea. Esan nahi dudana, baina ondo esatea. Gizontasuna edo maskulinitatea lantzea garrantzitsua dela uste duzu? Bai, uste du garrantzitsua dela beste bizimodu hobeago bat izateko.